Espero dut, ausartu nazun nahi goten, ze ikusi dut, ez teko zuela ez tomaterik, ez arrutxerik, ez sostantzekorik, gasolinari pez. Nik nire okadarkia irakurriko dut, bat. He subido aquí con la esperanza de que no me tiréis tomates, ni huevos, ni siquiera gasolina. Y aquí os contaré mi vomitoema. Lehenengo euskeraz eta gero erderaz. Egunetatik lotzean dana. Basentoz, banoatzu, alkarrengana baginoaz, alden igandik, iez zugandik, elkarrengandik ospa. Bitartean, lotudanari, begirak agozala, bizitza joan eta jaubetu gara. Horixe esan. Maitasun hausia, maitasun gordina, lurrunezko maitasuna. Lo que queda de los días. Si vinieras, voy hacia ti. Si nos acercásemos, vete de mí, desaparezco de ti, huyendo el uno del otro. Con la mirada puesta en lo que queda entre ambos, comprendemos que la vida se ha agotado. Era eso. El amor quebrado, el amor crudo, amor vaporizado. Amén. Beste nana, alasne, aurrera alasne. Buah! Zelako bidaia egiten gabizen. Zelako bidaia. Bueno, nik bi olerki irakurriko dutxu edaz. Lehenengoa Leire Bilbao Barroetabeña idazle ondarrutarrena. Eta bere izenburua odoletan bat deitzen da. Hilerokoaren gainean da. Gure gizarte honetan hilerokoa beti ostondo izan dugu emakumeok. Are gehiago gure lehenagokoak. Espero dut gure ostekoak ez hainbeste. Hilerokoagaz egonda ezin zala ezer ukutu, esaten euskuen. Lorak eta landareak ukutu oskero, simeldu edo egiten zireala. Arbolape ukutu eskero, frutuak euki eskero zikeran, frutuak jauzi egiten zirela, naiz eta berde egon. Eta hainbet historio, esaten eusku esan. Ez dakipa hau ez den misoginia erabat. Odola beti eriotzeagaz lotu izan dugu, baina odola bera bizitza da, bizia emondozku odolak. Espero dut zuen gogokoa izatea. Odoletan bat. Odoletan nago, zikindu dut, atzamarrarekin izpiluan. Odoletan nago, baina ez naiz emeago sentitzen. Kalez beterik daude usainak. Kea ari du harripetik. Zutu egin dira teilatuak. Masail gorritu bada zerua alboti pasatzean. Horratzetatik tantaka ari dira segundu odolkarak. Lotzaturik erori dira ostoak, ukitu orduko. Odoletan dago oinez naraman lurra ere. Sortu zuen zabeletik izuriz doa. Barrunbek onartu nahi ez didaten jarioa.
Eta ez daki zergatik, ukatu behar dudan naizena, emakume bat odoletan. Eta bigarren olerki hau ere, laburtsoa da, Miren Agur Meabe plazarena, idazle hau Lekeitiokoa da, eta honek hitz egiten dozku heriotzaren gainean. Niz eta heriotza guztiek eragina eta mina sortu, amarena, geure amarena izaten da, sufrimendu handia dakarrena, dakarskuna. Eta horren gainean doa batez ere. Orduan hau batez ere, azkenengo urteotan, amaren heriotza sufritu dozuen guztiontzat edo dugun guztiontzat. Bere izenburua, ostera laburra deitzen da. Bidaiatik itzulia zela egin nuen amets. Sofan eseritan nengoen eta ama heriotzetik zetorren, maleta eta guzti. Zer modu zaudeten ikustera etorri naiz? Arduratuta naukazue. Ganoraz konpontzen zarete? Zeharo nahasi ninduen maletekin ikusteak. Zer bidali ekalase zenura? Zela notu zaizu etortzea? Tira, zoaz lasai, nik herrieta. Baina ezen alde egiten ausartzen. Neuk beste inork ezaitu ikusi, neuk. Zoaz betiko, aprobetzatu aukera, eman nion adore. Eskerrik asko esan zuen, geroztik ez da bueltatu. Etxeko pasilloan dabil, hala ere, haren geriza. Beste nonor? Animetan da? Aurrera bat. Gaur zikeran pareu bari gabiz, Bueno, hay personas que han venido de muy lejos hoy, desde Sáhara, desde Ghana, desde Marruecos, aunque hayan llegado desde allí hoy, ¿no? Yo vengo de un lugar muy remoto, vengo desde Charcuaga. Letra para dos. Me dispongo a darte una sorpresa antes de despedirnos. Quizá podamos saborear juntos las primeras mieles de marzo, escurrir entre los dedos un haz de luz errante, interrumpir en un paseo al azar el sueño de las hojas de otoño, navegar charcos anónimos en un barco sin timonel. Podría salvarte la vida, llevarte a ningún lugar, ofrecerte el trabajo de leer este poema sin recibir nada a cambio, pedirte perdón por las molestias. Estoy dispuesto a perder los papeles, a exponer el alma y los sentidos en un intento por alcanzar un acuerdo, pero quizá no tengas hoy ganas de sorprenderte conmigo. Helburua hau izan da. Kulturaren tenploa plataforma bat izatea, zeo zer esateko deukerien antzat. Eta sarriten, jente asko sornena edo zeo zer esateko dekonez,
emon behaiako eskue, emon behaiaki aurkera, azalaratzeko sormen hori. Eta, bueno, beste nonor? Bueno, bukatutzat emongo dugu eta mision cumplida, Ze ibili gara, Kornele, mesede, Kornele, hasi eta kabau. Bueno, Irunek esan dago moduen, eta eskerrik asko batez beberari, zebera da, oindalara urte otuiakon honegaz hastea, eta, bueno, pitike badoa, eta, bueno, besterik ez da ikustea, gaur hona etorrezarien jente guztie, zenbet zelako parte hartzea egondan, eta hori da, kultura, guretik hasita, mundure zabaldu, eta ona jarraitutea. Eta badakizue, datorren urtean hemen elkartuko gara, animau, hemen, edo liburutegien, beste formato goxo eta sume batean, egongo gara, eta sorkuntzarako eta bakotzak berea esateko eta barru ikustuteko lekutxo bat hemen egongo da. Eskerrik asko, ondo etorri guzti hori.